Euskal Herriko gazteak prekarietate egoera iraunkor batean bizi dira. Gainera, egoera honen ondorio larrienak emakume eta etorkin gazteok sufritzen ditugu. Egoera honek erantzule asko ditu, baina guztiek eredu neoliberalaren iturritik edaten dute. Gazteok gure etorkizuna modu duin batean garatzeko eskubidea dugu, eta hau bermatua izan dadin taula programatikoan agertzen diren minimoak betetzea eskatzen dugu. Behin-behinekotasun eta azpikontratazioari ez, hableak eta zerbitzu enpresak suntsitu. Ez erabili aldiuneko kontratuak lanpostu finkoak betetzeko. Praktikak ikasaren formakuntzarako tresna dira, eta ez enpresariaren poltsikoak betetzeko. Etxebizitza eskubidea da. Alokairuzko etxebizitza parke publikoa orain. Eraikuntza gehiagorik ez. Egoera honen aurrean, okupazioa da gure alternatiba. Lan duina bilatzen edo ikasle izanik bizitzarako oinarrizkoak diren diru sarrerak eskuratzeko eskubidea dugu. Zerbitzu publikoen doantasuna, privatizazioarekin amaitu. Lan istripuak stop, prekarietatea hiltzailea. Lantokietan euskararen erabilera bermatu behar da.